Sería ansiedad la pregunta merencia. Adimen artifiziala euskaratzeko ahalmen asko martxan daude azken hilabetetan, eta haien artean, hilabete honetan jakin dugu Euskorpora egiten ari duen ahaleginaren emaitza. Euskorpora Euskal Fundazioak euskarako datuen bilketan eta antolaketan egindako aurrerapenak aurkeztu dituzte, azken egunetan ospatu den teknologiari buruzko nazioarteko topaketa batean. Proiektu honen helburua kalitate handiko datu base digital sendo bat eraikitzea da, adimen artifizialeko sistemek hizkuntza hau arintasunez ulertu eta hitz egin dezaten. Ekitaldia Europa osoko adituak biltu ditu hiztun guztien hizkuntzak iraultza digitalean atzean gera ez daitezen irtenbide teknikoak bilatzeko. Hori lortzeko proiektuaren arduradunek baliabide horiek nola egituratzen ari diren erakutsi dute, eta enpresetan, komunikabideetan eta finantza erakundeetan benetako aplikazioak aztertu dituzte. Estrategiaren ardatza ikerketa zentroen eta sektore teknologikoko konpainien artean lan aliantzak sortzea da. Horrela, etorkizuneko adimen artifizialak hitz egitea eta hizkuntza anitasuna errespetatzea bermatuko duen tresna digitalen eta programa aurreratuen diseinua bikoiztu nahi da, eta horretan daude haien artean, esan bezala, Euskorpora deitzen den elkartea. Sarean zehar martxan jarriko dugu teknologiari buruzko saioa. Hurrengo orduan, saiatuko gara teknologiaren azken berriak birpasatzen. Esan dezakegu, azken programan ere komentatu genuen bezala, saiatzea dela gure kontua, azkenengo berriak ez direlako batzutan oso mamitsuak edo oso interesgarriak edo oso oparoak esan genezake ere. Azken finean, munduko kopan murgilduta gaude, eta komunikabide askoren interesa horra biratzen da gure alorra teknologia pizkat berririk gabe usten. Baino topatu ditugu batzuk, eta hoiei buruz hitz egingo dugu beti bezala Borja Arbosarekin. Arratsaldeon, Borja. Arratsaldeon, Inigo. Alde batetik munduko kopa itzaki bezala erabiltzen duzu, baina nire ustez momentu hontan udan sartu gara, beraz, eta normalean data eta momentu hauetan ez da oso arrunta aurkitzea berriak. Munduko kopa alde batetik, bestetik ere Summer Game Fest ospatzen ari da, bideojokoi buruzko aurkezpen asko biltzen dituen ekitaldia. Horretan ere normalean ez gara murgiltzen, orduan hori kenduta ere nahiko eskazia daukagu, eta egia da uda, ni eske ez dakit ze hilabetetan nagoen. Egia esan da, geratu nintzen apirilan, maiatza eta gaina izan dira un shock postraumático raro, una cosa, en fin.
Orduan, bueno, horretaz... Spoiler egingo dizut inigo, ez da asko gertatu eta ez da askorik gertatuko gure denboraldiaren amaiera heldu arte. Urrengo programa izango de denboraldiaren amaiera. Baina, hau da, udan ez dago inoiz ere berririk eta nik aurkitzen dudan excepzio bakarra ekarri zigun gure Genaro García maitatua. Duela ja urte asko. Gowexen porrotarekin. Epaiketa hori oraindik ez da bukatu, sententzia ez da. Ez nago ziur. En fin, hori baita ere ikertzeko izango litzateke. Urte honen abenduan eman dute, lehenengoa aurkitu dudan lehenengo berria, epaiketa hasiko da urrengo abenduan. 12 urte geroago. Osea, quiero decir, kasu asko ikusten ari ditu, eta ez nahi sartuko politikan, baina politikan sartuko naiz, kasu asko ikusten ari ditugu batez ere korrupzio eta horrelako politikaren kasu horiek, eta argi dago, eta zu Borja esango diazu justiziak Espainian bi abiadura dauzkala. Kasu batzutarako ez dugu esango zein alderdiko kasuetarako oso geldo doa, eta suposatzen dut Genaro lagunak izango ditula alderdi horretan bere kasu ere oso geldo joateko, eta bestetik beste kasu batzuetarako kasualitatez nire eskua representatu alduen alderdi baterako oso azkar doazte. Bapatean ikerketa egiten da, bapatean juizio oral, bapatean ez daki zer, pim pam pum, eta egin dugu ze da hau, la puta cara se nos ríen, hijo. A ver, orokorrean pertsona arrunt bat bazara eta ez bazitzaioin inori importa zure paiketa, geldoa izango da. Bai, oso geldoa izango da, eta hau ezaizu... Fast izango duzu aukera oso gutxi izateko, bai egia da legean agertzen dira prozedumendu batzuk direla, izan behar direla gutxienez askarrak, baina normalean askar baino askarragoak tramitatzen direnak arrazoi politikoengatik izaten da, eta ez beste gauza batengatik. En fin. Por cierto, Gowexeko webgunea izan zena, gowex.com, orain badauka olako laburpen bat kasu honi buruz hitz egiten duena. Ez daukat oso argi nork egindako laburpen bat, eta ez dut sakonki irakurri egia esan da, baina gowex.com orain edukia dauka, eta hemen komentatzen dute zein izan den Gowexen kasuaren gorabera batzuk, baina, en fin, hau izaten ari da pixkat, baita ere orokorra. Gowex aparte utxita, eta, polemikan murgilduta ere, ni entzunda daukat horrela de lejos, arazoak egon dire, adimen artifizialari buruz itengo dugu, baino ez asko. Entzundet, Anthropic martxan jarri duela modelo berri bat, nahiko polemika sortu duela, oso potentea dela suposatzen da, baino ez daukagu oso argi, baino baita ere dirudienez mugatu dute bakarrik estatu batu errentzako gero kendu dute modelo, ze gertatu da hemen? Vale. Lehenik eta behin, esplikatu beharko du, imaginatzen du jende gehiena dakiena, zer den Anthropiken adimen artifizialen modeloa deitzen dela Claude. Bai. Oso ondo. Clauden urrengo belaunaldia atera da, 5.0 belaunaldia, baita ere izendatu da Mitos eta Fable. Bi sistema desberdin dauzkate, baina belaunaldia da 5. Hau da, zeukaten azkenengo belaunaldia zera 4.6, 4.8 eta pizkanaka hobetzen, kompetentzia egiten duen bezala. Hau da, Gemini edo ChatGPT edo bestelakoak baita ere egiten dute berdina. Eta kasu honetan, horrela izendatu dute. Zein izango... Barkatu, gogora etorri zait, bere garaian duela ja 10 urte baino gehiago egin genuen
promo bat Bai. bertsoen zenbakiak erabilita eta gogoratzen duzu, bueno, jarriko dut, jak estamos. Promo Zergatik ez. Eizaten zuela rollo Apple iragarki batekin. Bai. Sarean zehar 6.0 aurkezten dugu. Ja, hori Bai. izateko gora, punto, ya está, jarraitu ezagun. Kasu honetan, Anthropic Cloud 2.0 aurkeztu du. Anthropic Cloud 2.0 aurkezten du zure modelo berria. Nola gustatzen zaizu rever jartzea. Hombre, vamos. Baina, venga. sistema hori berri asko ekarri du, ez potentea den izan da, hau da, potentea dela dirudienez, baizik eta Amerikako estatu batuek muturreko neurri bat hartu duelako eta sekurtasun nazionaleko arrazoiak argudiatuta gobernuak agindatutako itzalaldi mitos eta fable 2.0 bezalako hizkuntza eredu handien eta adimen artifizialaren sorkuntzako zerbitzuen bateko blokeoa eragindu herrialdeko hainbat hornitzaile eta zerbitzarietan. Erabaki drakoniano hau honen helburua esaten duela dira atzerriko potentziek erabili ditzaketen zibereraso estrategikoak edo desinformazio kanpaina masiboak egiteko jakina baita ere Amerikako estatu batuetan hauteskundeak muntatzen ari direla ingelesez midterms edo kanpaina erdiko gobernu erdiko hauteskundeak eta espiritua kritikoak babesteko testu inguru honetan. Gainera, esan banago auker, lehenengo, bueno, argitaratu zuten bai erabilera orokorrerako bai hornitzailentzako, hau da, hornitzaile batzuk hau erabiltzen dute API bidez, hau da, ez webgune bat erabilita, baizik eta eskaerak zuzenean servidore batera eginda, ez banago bere momentuan ireki zuten baita ere chat bidez webgune batean erabili ari izateko, hori izan zen kendu zuten lehena, esan zuten API bidez sartzeko prezioak izango zirela izugarrizkoak, eta hori ere azkenean kendu behar izan zuten, esan dakoa, Amerikako estatu batuetako gobernuak, esan zuelako, hau, gehiagizkoa da edo, potentzia gehiagi dauka edo erabilera gehiagi dauka, ez da segurua besteek erabiltzea, orduan besteek ezin badute erabili, itxi. Zuzenean. Bai, zu kontatu duzun bezala, blokeo hau Amerikako estatu batuetako cloud zerbitzu nagusienetan, hau da Amazon Web Services eta Google Cloud kasua, aplikatu da konpainia horiek bere sistemetan integratutako atzerriko konexio susmagarriak moztu behar izan dituztenean. Erabiltzaile askok eta garatzaile independienteak ezustean aurkitu dituzte beren lan tresnak eta apiak desgaituta, inolako aldez aurreko abisurik gabe. Eta gobernuak esan du prozesu honen bidez bermatu nahi duela beren teknologia aurreratuena ez dela filtratzen mugarik gabe, baina noski komunitatean kezka handia sortu du exekuzio azkarrau eta opakotasuna, esplikazio gabezia eta kezka handia sortu du Silicon Valleyko enpresen artean. Eta bueno, hor kritika asko jaso du, dakigunez Amerikako estatu batuak daukaten gobernu honek askatasunaren bandera beti ateratzen duelako, eta kasu honetan askatasuna murriztu dutelako nahi duen momentuan eta arrazoi oso lehun batengatik. Bueno, a ver, egia da hauteskundeak ordezkarien kamara dela gauza importante bat, eta hor beren azpiegitura ondo mantentzea dela arrazoi potolo bat, baina horrela bota dute arrazoia eta zu fidatu behar zara. Hori da eskuinaren eta eskuin muturraren baita. Ez naiz politikan sartuko, baina bai. Hori da eskuinaren eta eskuin muturraren betiko kontua. Hori esango dut. Askatasunaren
kontua, baino beraientzat bakarrik gainera orain arrotasunaren hilabetean gaudela, bai, askatasuna guztiontzat, guztiok esatea eta egitea nahi duguna, baino familia modelo bat defendatzen baduzu edo zure identitatea modu batean defendatzen baduzu edo eske hori ezin da. Orduan, eta esan dakoa, baita ere arlo hauetan defendat. Ni kasu honetan enpresen enpresen aktibitatetan nire iritzia askoz intervencionista esango genuke dela, baino kontu berdina, nahi baduzu enpresa bakoitzak egitea literalmente nahi duena, hauek dira ondorioak. Orduan niretzat kasu honetan bai arriskutsu, segurtasun nazionaleko arriskutsu ikusten bada, agian gure diskurtsoa edo kasu honetan Estatu Batuetako gobernuaren diskurtsoa pizkat alda behar leike esateko bai lehenengo segurtasun nazionala eta gero askatasuna orden horretan. Baina hori horrela esan behar da. Bestela defendatzen badugu askatasuna guztiaren gainetik eta mugarik gabe, gero esango dizute a ver qué haces, eta a ver qué defiendes. Gero mitinetan eta esaldi politikoetan ez da hain ondo geratzen hori. Askatasuna, baina interes nazionalarik ez badago. Eta nork erabakitzen du interes nazionala? Bueno. Askatasuna, baina ni nahi dudanean bakarrik. Hori da, orokorrean eskuinaren kontu. Bai, hori da azkenengo esaldia esan nahi ez dutena. Baina, bueno, ondorio teknologikoei buruz hitz egiten, eta politika alde batera utziz, sektorekoa... Bueno, hori gaur ezita. Barkatu. Baina, objetibitatea mantendu behar dugu, Inigo, pizka bat. Noiztik? Berria kontatzen dugun momentutik, gero ja esan nahi duzuna. No, barkatu, berria ikusteko egunkarietan daukazu hemen, gure iritzia esaten dugu. Bueno, ni kontatuko du gutxienez, sektoreko adituen arabera, aditu batzuen arabera, imaginatzen dut, blokeo honek Amerikako Estatu Batuetako berrikuntza teknologikoa frenatzeaz gain mendebaldeko bezero eta startup asko Txinako alternatibetara bultza ditzake, noski beren arriskua izanez. Hau da, DeepSeek daukala modelo eredu bezala Txinan garatzen ari direna. Bai, claro, hori erabilita azkenean erabiliko diren datuak edo tratatuko diren datuak Txinako enpresa baten zerbitzarietan bukatuko dute. Bai. Orduan hori ere esan behar da. Baita ere, esango dizut, por cierto, eta lotura egingo dugu Appleko azken aurkezpenarekin, orokorrean aipatu duzuna bai, teknologia ez dela hainbeste aurreatuko eta frenazo eta la movida, beira, sois todos unos lloricas, esan nahi dut. Applek, de hecho, etorri da azken egunetan bere sistema operatibo berriak aurkestera, haien garatzaileen topaketan, hogeita zazpigarren bertsoa aurrengo urterako aurre ikusita dagoena, eta aurkeztu dute Siri AI dela, Siri berria, guztiok nahi dugun Siri izatea izango dena, baino alde batetik Googleeko laguntzarekin, Applek ez duelako garatu horrelako modelo potentea gauza konkretu batzuk egiteko, baino gainera pullita jarri dute, esan ez, lehenengo ingelesez egongo dela eskuragarri lehenengo momentuan, normal, azkenean, Applek beti egin du horrelakoak, lehenengo ingelesez eta ingelesez hitz egiten duten herrialdeentzat, eta gero beste guztiontzat. Hori beti denik, baino gainera santutik, klaro, eske Txinan ezin dugu hau aktibatu, claro, Estatu Batuen eta Txina arteko eta tal, ezin da. Baino, Europar Batasunean ere ez, eske begira zenbat limite eta zenbat traba jartzen digun Europar Batasuneko legeak.
Bueno, pues vale, pues muy bien, baino benetan hainbeste traba, gainera ez dituzte azaldu, ez dute esan begira hau egin nahi genuen, baino lege honetan jartzen du hau, orduan ezin dugu egin. Ez dute azaltzen, bakarrik esaten dute, hau, claro, eske Europar Batasunak hainbeste traba eta hainbeste arazo jartzen dizkigun. Inigo, Teóricas de cojones. zuta biok bat formulako txapelketa jarraitzen dugun. Ez, ni barku horretatik salto egin nun denboraldiaren hasieran bi gauzengatik. Ziurrenik hartuko duzu referentzia hau. Hau da, Bai. adimen artifizialaren munduan Barkatu. Esan behar dizut, bai, Victor Abaden azkenengo bideoak ikusi ditu dela. Oso ondo. Baina horretaz aparte, berdin da. arku horretatik salto egin. berdin da, uste dute Portuan zegoenean. referentzia hau hartuko duzu imaginatzen dut. Bai. Adimen artifizialaren txapelketa honetan, Bai. ziri da Cadillac. Eta Cadillac, kasu, oberan ez dut esango ez da Aston Martin. Osea, dela, el último de la fila, Bai, claro. eta ez daukate esertxo ere ez. Bai, baina Azten hori- dira orain, baina eske a lo mejor bere momentuan garatzen badute, da egiten badute egin behar dutena, OpenAI edo Gemini edo Claude kontatu dugunan puntuan heltzen direnean, a lo mejor erreminta horiek ja joan dira 5 puntu aurrerago. Eta Bai. bueno, kasu honetan badakigu Siri kontatuko duela Geminiren teknologiarekin, baina bueno, eske dira azkenak heltzean eta egiten dute behatza astinduz. Bai, bai. Eske tampoco Claro, baina hau ez da bakarrik Appleen asuntoa. berria da, Apple aurkeztu du bere adimen artifiziala eta erantzuna ez inori ez zaio importa. Correcto. Baina hau ez da bakarrik Appleen asuntua. Hau da, batetik Apple barko honetara igo da, esan ez gu baita ezin ditugu gauzak egin, ze Europako legeak eta bar, baina hori da, sektore, hau da, bat formularen antzekoa ez dut topatzen, baina azkenean, hau da, izaten ari da, sektore guztiaren kexa, Apple bat egin duela baita, pixkat protagonismo bat izateko, baina bai, Appleen zera, bueno, eta gainera kontuan hartuta beste arlo batzuetan aurkeztu dituzten berrikuntzak ez direla asko, de hecho dira oso gutxi, hainbat eta hainbat sistema operatibo dauzkate hemen, MacOS, iOS, iPadOS, ez daki zertabak, bai, baino berriak ez dituzte jarri, Apple Siri AI edo Apple Intelligence edo movida hau aparte utzita. Por tanto, haien aurtengo berrikuntza hau zen, eta eskusa bat jarri dute Europan esateko ezin dugu egin, baina orokorrean sektorearen kexa bai dela hau, eske Europan ezin dugu gu nahi duguna garatu, eske hor dago puntua, horretarako egiten da legea. Claro, Hala, eske Europaren erantzuna izan beharko zen bai, of course, nola ez? Zertarako egin dugu lege hau. Claro, efectivamente, gero beste eztabaida izan leike, baina eske eztabaida honetan alde tekniko oso gutxi da. Hori da baita ere nire kexatu nahi bazara araudiari buruz esan konkretuki exactamente zer ezin duzun garatu legealdia dela eta. Ziurrenik hori bere teknologia edo bere know-how kontatzea izango zen eta badakigu Apple beti izan dela oso opakotasuna hor baita ere sartzen du. Hala, bere iPhoneak mugitzen dira magia eta teknologia hutsarekin. Baina ez da RAM, ez da ROM, ez da ezer, funtzionatzen dute kampanillaren polbo magikoekin. Efectivamente. Baina ez da bakarrik Appleen asuntoa, beste guztiei ere berdin esaten diet. Hau da, eztabaida serio bat izan nahi badugu, esaidazue zer konkretuki ezin den egin Europan dauden legeak direla eta zer konkretuki. Orduan, hori ez bada kasu, Apple ondo egiten badu, adibidez, aipatzearren komentatzen dute iPhone, iOS berrian bat egingo dutela aplikazioen, korreoen, egutegien eta argazkien informazioa, bale?
Eta gainera, esaten dute, prozesamendua batez ere iPhonean egingo da, eta gerora, ezin bada iPhonean egin, Private Cloud Compute deitzen den Appleko odei pribatuan prozesatuko dela. Bai. Orduan, hemen zein da arazoa konkretuki. Imaginatzen dut azken esalde hori. Bigarren urrats hori, orduan. Zure datuak ez ba dira zure telefonotik atera, Vale. nire ustez Europak ez dauka esertxo ere esateko. Hau da, Vale. daukaso adimen artifizial lokal bat, fantastiko, maravilloso. Orduan, Hau da, baina nora jungo dira ze cloud pribatu eta non dago cloud pribatu hori? Claro, orduan, bigarren urrats hori arazoa bada, ezaugarri hauek martxan jarri aldira, bakarrik prozesamendu lokal hori abiatuta. Ez baduzu emaitzarek prozesamendu lokal horrekin, ez aiozu erabiltzaileari ezin dut hau prozesatu, puntos acabao. Hori ez baduzu egin nahi, porque entonces queda muy mal que estás mandando toda a la nube, orduan, esan beharko duzu, edo argi geratuko da, oso gutxi egiten ari duzula erabiltzailearen gailuan, eta erabiltzailearen informazio gehiena zure odeira bidaltzen ari duzula. Imaginatu dezakegu, bai. Eta hortik aurrera ere, odei hori bakarrik estatu batuetan kokatu, servidore horiek, servidore horiek bakarrik estatu batuetan kokatuta daudela ere esan beharko duzu. Bai. Orduan, horiek biak ez badituzu esan nahi, ez egin la víctima, esan es que claro, Europa ez, zure sistemak ez dituzu beste alde batera diseinatu. Egokitu nahi Europako bete beharrei. Bai. Oso ondo. Zu diseinatu duzu estrategia bat, eta estrategia hori bakarri da posible modelo eta sistema horiek erabiliz. Oso ondo. Zu aukeratu duzu. Claro, hori da zure aukera, eta merkatua izango da, kasu honetan, bakarrik estatu batuena. Eta, xakaso, beste batzuk, ego Amerikan, edo Eta Apple ez dela bakarra egiten duera hau programak eskaini modu lokal batean. Hau da, Gemini adibidez daukala, eta imaginatzen dut beste erremintak, baina ezagutzen duguna, Gemini eskaintzen du erreminta dela Gemma. Bai. Eta Gemma da zu modelo bat deskargatu dezakezula edo zu ordenagailuan mugikorran nahi duzun dispositiboan izan, eta funtzionatuko du zure prozesadorearekin. Hau da, prozesadorea eta tarjeta grafika edo desun gailuarekin daukan potentziarekin. Agian egin dezakezu batzuk izango dute traktore bat eta beste batzuk izango dute superdeportibo bat, baina ea depende ze motatako gailu dauzkasun. Baina ez du erabiltzen teknologia odeian. Oso ondo, pribautasun a tope, baina potentzia, beste gauza bat da. Beste puntu polemikoan ere murgilduko gara, beste herrialde batzuen bidea jarraituz, erresuma batuak ere sare sozialak debekatuko dizkielako 16 urtetik beherakoei, horrela esan du Keir Starmer, erresuma batuko lehen ministroak. Neurria astelen honetan aurkeztu dute prentsaurreko batean, jasarpen zibernetikoari aurre egiteko eta gazteen osasun mentala babesteko TikTok, Instagram edo YouTube plataformen aurrean. Herrialde honetako gobernuaren helburua da murrizketa zorrotz hori datorren udaberritik aurrera esartzea, argudiatuz lege gizarte balioak islatu behar dituztela eta aurren hazkunderako ingurune segurua bermatu behar dutela. Honekin, eztabaida gutxi azken esaldi honekin egia esan da. Hala ere, aplikazio horien jabe diren konpainia teknologiko handiek berehala erreakzionatu dute, Meta edo Snapchat enpresek neurria nola ez kritikatu dute, uste dutelako erabateko beto batek ez duela arazoa konponduko, ojo, baizik eta nerabeak isolatuko dutela. Esto es gravísimo, Urrengo esaldia orain eta okerragoa da. Enpresa horien arabea debekuak adingabekoak plataforma eskutuetara eramango ditu eta plataforma horiek ez dute gurasoentzako gainbegi geratze eta kontrol tresnik. Eske esto ez jarri debekua drogan, azkenean badakigulan erabeek lortuko dutela bere kabuz eta ez dute kontsumituko droga beren gurasoen aurrean.
eske horrela da kontua. Hobe nirekin, ni babestuko ditudalako nerabeak, Bai. Ziur nago. hor kanpoan arrisko asko daudelako. De verdad, tío. Sare sozial kortatua ematen diote hor kanpoan. Ai, ama, eske ezin dut gehiago, horrelako, osea, ja, gauza asko, horrelako debekoak martxan jarri direnean, debekoak edo limiteak esango dugu, gauza asko ikusi ditugu, gogoratu behar dugu Australian horrelakoa martxan jarri zela pasaren urtearen bukaeran, eta Espainiaren planteamendu hori taularatu dela momenturen batean, baina ja argudiatzea edo esatea gure sare sozialetan oso babestuta daudela nerabeek eta sare hauek debekatzen badira hor kanpoan arrisku asko topa daitezkela, de verdad. Inigo, bueltatuko dira botelloiak. Osea, nerabea jungo dira kalera, beste ezagutzera eta berriro edango dute. Azken urteetan, de hecho, alkola eta tabakoaren kontsumoa beheraka egin du, eta gero eta botei gutxiago egiten dira. Agian sare sozialen zergatia ez daukat oso argi eta ez daukat entzun, eta espekulaziorik ez dugu egingo, baino agian sare sozialak debekatzen badituzte, jendea berriro aterako da kalera. Gogoratzen duzu Los Simpsonen kasuan raska eta pika debekatu zutenean eta umeak ateratzen zirela horrela kanpora horrela aterako dira kaleetara eta hasiko dira berriro ere ezagutzen pertsonalki eta nire galdera eta alkola edan da. Baita ere. Borratxuzos! Nire galdera benetan da. Enpresa hauetan dauden komunikazio taldeek ez dute kontrolik esaten denaren gainean, hau da, eske, hau esate, es muy grave, eske, de verdad. Horretaz aparte, ez dakit, azken programetan, azken programetan baino urtearen hasieran asko luze eta sakon eitzegin genuen honi buruz, ez dakit, zerbait gehiago komentatzeko daukagun, ez dakit, baina eske geratu naiz, baina guztiz harrituta. Hau titulol bat izango balitz baita erosiko nuke, porque eske hau esaten. Hala ere badaukat titulol bat kontatzeko Inigo, baina hori izan arte uste du baita ere daukagula Berri Azkarrak. Bai, ez daukagulako ezer gehiago, ikusiko duzu baita ere Berri Azkarrak. Nola diren hauek? Berri Azkarrak, sarean zehar. Eta hasiko gara Granadako sarrailgile bati buruz hitz egiten Google Europako batzordera eraman duena. Bai, salaketa formala jarri du Googleren aurka Europako batzordean, profesional horrek agintarien aurrera eraman du kasua. Interneteko bilatzaileak bere sektoreak Espainian dituen ordainketa iragarki guztiak debekatu dituelako. Konpainia teknologikoak 2024an hartu zuen neurri hori bezeroei egindako iruzurrak geldiarazteko. Salatzailearen ustez, erabateko blokeo horiek merkatu digitalaren ateak ixten dizkie enpresa gardenei. Arazoa konpontzeko iragale guztiei dokumentu ofizialak eskatzea proposatzen dute ezer argitaratu aurretik. Sarrailagilei buruzko dokumentu ofizialak daude, hori da nireko galdera. Dirudienez, bai. Dirudienez, zuno ikusi duzu zer. Ez dut ikusi inoiz, ez naiz dedikatzen sektore horretara. Esango dizut argi eta garbi, ezetz, orduan, hau eskatzea, egia da neurria bera dela oso salomonikoa. Baina ni imaginatzen dut ezin duela inork egin azkenean zure etxearen zerradura aldatzea dela gauza nahiko... Claro, Googleek esan... Depende zure etxea den edo ez, gainera. Berri Azkarraren filosofia juten ari zaigu por la ventana. Baina Googleek esan zuen, basikoki hau urgentziazko zerbitzuak direnez, iragarkiak oinarritzea urgentziazko
egoera batean fraudei leku gehiago ematen ziola. Orduan hori ekideteko urgentziazko zerbitzuak ezin dira promozionatu Googleko iragarkietan. Puntos acabado. Bueno. Hori da kontua. Claro, bestetik. Hori kritikatu leike, baina bestetik esatea eske dokumentu ofizialak, baina zerradura bat aldatzeko dokumentu ofizial bat behar da, nire etxekoa ni aldatu dut eta ez egiteko, hor anuntzatzeko, hau da bakarrik egin alduela profesional bat kualifikatuta, edo adibidez abokatu bat behar du kolegio batean egotea. Sarrai agileren bai, kasuan agian ez dago horrelako esako dizut, ez dagoela montatu dezakete. Ja, eta guztiei behartu kolegio hori, orduan kexatuko dira ordaindu behar dutela kolegiazioa eta bareta. Baina ez dira kexatuko intrusismo profesionalaren gatik. De verdad. A ver, ezin da dena izan. Beste kontu bat buruz hitz egingo dugu kasu honetan herbereetan salerosketa esango dut operazio bat blokeatu dutela interes publikoa mehatxatzeagatik. Bai, Solvinity, tokiko enpresa teknologikoa, Kindrill multinazional estatu batuarrari saltzea blokeatu du herberetako gobernuak 100 milioi euroren truke. Arrazoi nagusia da Solvinityk 18 milioi herritarren zergak, pentsioak eta historio medikoak izapidetzako erabiltzen duten identifikazio digitaleko sistema kudeatzen duela exekutiboaren barne komunikazio sareaz gain. Holandako, herberetako agintariek beto hori justifikatu dute mendekotasun digitala saiesteko, badakigu non dagoen mendekotasun digitalaren moda, eta azpiegitura kritikoak ziurgabetasun geopolitikoaren aurrean babesteko baita. Imagina izenpe salduko bagenu, oleko zerbait. Espainiarren erdiak baino gehiago funtsezkoak jotzen du interneteko konexioa. Eta ni bere barruan nago. Hala, ez diate inkesta hau egin, baina interneteko sarbideak etenik gabe uraren edo beste elemento elektrizitatea adibidez garrantzi bera du Espainiako herritarren 73%rentzako. D6 enpresak egindako konektibitateari buruzko txosten batek zehazten du sareko arazoek antzietatea sortzen duela, hori ja besterako ez daukat, baina bueno, bereziki transakzio ekonomikoetan, bueno, hori bai imaginatu dezaket zergatik, bideo deietan edo lanaldietan gertatzen badira. Bueno, akatz horien aurrean bezeroen 188 operadores aldatzea planteatzen du, eta horietako batzuek tarifa handiagoa ordainduko lukete atzerapenik gabeko zerbitzua bermatzeko. Baina nor bermatzen du hori ezinezkoa da. Básicamente ez dizu inor bermatuko funtzionatuko duela momentuan. Gainera kontuan hartuta sareak sare fisikoak eta sare logikoak ere hiru enpresen eskuetan daudela, orduan berma gutxi. Titulol. Eta aste honetako berriak gutxi izango balira bezala nire harridura bilatzeko, nire harridura edo aserrea doia, ez dakit. Ez que oso nekatuta nago enpresa teknologikoa buruz batez ere oso nekatuta nago. Ze daukazu, Borja? Kontai dazu. Berri honen protagonista da Jeff Bezos. Baina ez da Amazon buruz. Ez da enpresa baten buruz, baizik eta Jeff Bezosen labore funts filantropikoaren bitartez, deitzen dela Bezos Earth Fund, hau da fundazioa Bill y Melinda Gates bezalakoa, horrelako zerbait. Programa hau utxiko dugu ya, denboralde honetan ezitu gehiago. A ber, segin du funts horiek Amerikako estatu batuetako puntako 4 ikerketa erakundetara bideratuko dira, nekazaritzako hondakinez elikatzen diren bakteriorekin zuntzak sortzeko, hau da, armi-arma sarean oinarritutako material biodegradagarriak diseinatzeko eta kotoia genetikoki aldatzeko. Usta jasotzean jada kolorea integratuta izan dezan. Hau da, zure arropa bakterias modifikatuta egoteko. Interesgarria, kuriosoa. Bai. Egia da, arropa egiteko prozesuetan ur asko gastatzen dela, eta haien artean, tintea jartzeko
pantintea jartzeko ere prozesua nahiko Hori da. kutsakorra dela. Klima aldaketaren aurka borrokatzeko alternatiba bideagarriak eskaintzen ditu. Bueno, kurioso. Erosiko dizut kurioso izan dela, baino, en fin, kurioso bai, baino badator beti bezala del mismísimo, esango dut, Jeff Bezos? Diablo, agian ez da hainbesterako, baino. Bueno, vale. Erosita. Sarean zehar Creative Commons aitortu ez komertziala 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Gurekin harremanetan jarri nahi baduzu email bidez egin dezakezu info@sareanzehar.eus helbidean. Entzun gure programak irubebikoitza.sareanzehar.eus webgunean, baita iVoox, Spotify eta Apple Podcast plataformetan ere. Ba, naino zarean zehar laureun garren hau, eskerrik asko Borja Berriak komentatzeagatik gurekin. Eskerrik asko Inigo eta entzule guztioi urrengo programar arte. Eskerrik asko baita ere Mikel Carmonari berrikuspen teknikoan egoteagatik eta irratietan dauden ekoizpen eta teknikari taldei gure programaren emisioa posible egiteagatik. Urrengo saioa denboraldiaren azkena izango dena, gainera uztailaren lehenengo astean entzungai egongo dena, esan bezala, 2 aste barru bitartean, gozatu eguraldi honaz, daukagula urrengo egunetan, gozatu euriaz baita izango dugula han hemenka, eta 2 aste barru hemen topatuko gara. Agur!